Geltoki zaharrean gaude, izan ere hementxe dago Noctis Labirintus argazki erakusketa, eta injustu gurekin da argazkien egiletako bat, Txelu Angoitia. Kaixo Txelu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer da Noctis Labirintus? Noctis Labirintus proiektu bat da, 3 argazkilarien proiektu bat, eta proiektu horren barruen badaue 3 liburu atara ditugunak, eta azokan presentatzen douzela. Gero erakusketa ibiltari bat, eta gero blog bat, bai. Bai, ez eta inzuzen esan dako moduan, gu oraintxe bertan erakusketan gaude. Zer da erakusketa honek jasotzen duena? Noctis Labirintusen ideia da, pixkat iluntasuna. Gure alde ilunena pixkat adierazi edo isladatu. Ordune 3 argazkilario kasu honetan erabiltzen dugu gaua gure barruko iluntasunaren metafora moduen. Hori zengo zan pixkat ideia. Gaua eta pertsona apur bat bereziak ere jaso dituzu, Txelu? Argazki gehienetan topatzen dozune da, egoera pixkat kaskarrak, beti gaua da, umedadie, ez dakit egoera, ez dakit ezintasun bat sortzen da bezenak edo olako zehaz. Eta ikusleengan zer da eragin duena edo zer esaten dizuete ikustera etorri direnek? Gure asmoe izango zen, guk sentitu dugun sentimentuek argazkiak egiterakoen, pixkat eurek sentitu, hori izango zen gure asmoe. Eta horretarako egiten dugu esposizioa pixkat espazio berezizetan, sortu nahi dugun atmosfera hori pixkat areagotzeko. Hori Txelu argazki erakusketa honi dagokionez, baina esan duzun moduan hau proiektu zabalagoa da, eta orain arratsaldean hemendik gutxira aurkeztu ere egingo duzue bilduma bat. Zer da aurkeztuko duzuena? Aurkeztuko ditugu 3 argazkilari garenez, bakoitzak egin dugu liburu bat, argazki liburu bat, eta hori da aurkeztuko dugune. Hori eta bloga, bloga justo aste honetan ipini dugu martxan, eta horre hongo da pixka proiektuaren, ez dakit, proiektuaren ibilbidea, hori da. Ze proiektua printzipioz aurrera doie, da hori oso astiro, baina rekorrido bat eukiko da. Eta liburua erosten duenak zer topatuko du bertan? Topatuko du bakoitzak, nik uste dut argazkizekin topauko dauzela gauza ezberdinak, ez? Segun berak zelan dagoen, igual gauza batzuk edo bestiek, baina generalien ez oso alaiak. Ez oso alaiak. Zergatik ez oso alaiak? Argazkiak alaiak ez dielako, ez? Azkenean pixkatek kasu honetan, gero beste lan batzuk deko guzbe baina kasu honetan jungara pixkat hori alde ilunenera. Oso ondo Txelu, eskerrik asko eta sorte ona izan. Eskerrik asko zeuei.